Petro hori buruz, nik jakin eban da txikitatik izan zen, familia komentatzen zen, gerran fusilatu dela. Ba, bueno, ba, nire txatu me moduan ba, esan beste munduko ezer, osababe haitite be preso gona zen, osababe gudari bili zen, ba, bueno, ba, gerra garaian danok alde batera bestera, eta batzuk bietara tokatu jakien, ez? Baina gero denpora gara jakin eban voluntarioa zala, eta bestetik jakan fusilatu dela. Eta orduan abiatu esan nire prozesua. Ordu arte, berataz dakidana da, telekomunikazio ikasten ari zala, postari izateko posizioa prestatzen ari zala, umezurtza zala, hirurak ziren arreba bita bera umezurtza ziren. Eta hor duan, jakin ebanean jakan fusilatu dela, baina horrekin martzen jarri nintzen, hori 2005an izan zen. Aran zadi Pako Etxeberria zuzenen idatzen otzon. Pako Etxeberria bialdoztan irantzustan karta bat, jakako ikertzaile batek egindako liburu bat bialduz, baina esango dut bere liburutegi pertsonalekoa eta ez da aldozunen bueltatu, nietzako gizton detaia izan zen. Eta azte betean fusilatu nena liburua, ma fusilatu. Kalkatu, ezke kalkatu ine bazen irudiak eta informazio baliagarri hartu eta horrekin hasi ginen martxan. Eta liburu hori izan jakako ikertzaile batek idatzia, Esteban C. Gomez. Orduan urrengo kontaktua berekin izan zen, hasi ginen elkarri idazten eta lortu ostan eriotza ziurtagiria. Main eriotza ziurtagiria izan da, hilerrira joan eta hango langilei esan arren ezan nindan, zazten ezin ezko zala, baina ikusi ebenean data banekiela, joan ginen eskatu notzien liburu behiratzea eta negoan liburuan mas sin nombre jarrita. Hori bezan gure, ze fusilatu eben, epaitu eben eta fusilatu eben dana bere izena, papel guztietan bere izena, baina gero hil eta zuluan sartu ebenean ez dira kapaz izan bere izena jartzeko eta hori be esan gure atzua, nire ustez. Jarrera langileena oso nahi izan zen, izugarri aldatu zen, ikus, ah, orduan bai. Emozten nire enterramendu liburua, ibil izan nire egin hilerri, hilobi bilatzen, eta azkenean lokalizatu gendun, ba, zanga bada, hiru zanga dira, ez da berez, hobi bat, hiru zanga dira, eta zanga terdian egon behar da bera, eta beste zei badakizkigunak izena da bizenak, eta gero beste batzuk ere beste zazpiestak egunan nortz. Bat dago Bilbokoa, beste bat Portugaletekoa, beste bat Ablitaskoa, eta besteak ez da ziurra, bata Santanderreko esan lehike, bestea Leongoa, apurua danetari dago. Badakigu zazpi izendun zazpi horretatik irudelo fusilatu bezala Errepublika aldera pasatu nahi izateagaitik. Antzan honok entzun eta fusilatu bezan. Berbain da, normaltasunez dut esango, normaltasunez hortaz ez da inon nik uste berbain, ez? Batez behar datu faltan eta ezagutza faltan. Bai, berbain da, baina esan dako moduan oso modu orokorrean, orduan nik ez da izateagaitik buruan neukan umetako irudia ba gandasei gormaren kontra fusilatu bela. Eta jakin ebanean jakakoa aldatu zen. Orduan eskatu notzuan udalari tramitak egitea, mugitzea, 2007an, eta zorionez, orain dela urte bete, urte bi, hasi daudela urrats serioak emoten, eta azkeneko jakako bilera netzako oso garrantzitsua izan da, eta horti ja, arantzadi bete artean sartuta, ja beste fase baten sartzen gara. Bueno, lehenengo esangotena da, oso ondo erresionatu bela. Izan zen, nik bariku baten bilera eskatu, astelenean udalak, eta 48 ordu baino lehenago, alkatearen idazkaria deikari zen, nik aukeratzea segunetan bildu gure nena, esan ez, alkatearen artean moldatzeko, eta azkenean amarrean joan ginen. Joteko egun itxarrena, gehiago kostatu jakun Gasteizaino ailegatzea jakara baino, baina lan da guzti be, oso jarrera ona, berandu heldu ginen, baina oso jarrera ona eukie ben, eta neure beldurra zen, jakinda jakan bertan, 400 fusilatu dekiela, noraino usartuko teziren honegaz urratzak egitera gero euren etxean eukialda bezalako matrakak edo egin behar asko, ez? Eta jarrera justo kontrako izan zen nire arri luderako. Ez hauskun asko eskertze oskula aukera emotea, berak 30 urte aralako alkate eta bi gainoztak esola geratzen eta berak itxi gura dauen markatako bat hauze dala. Orduan esker, behin eta barriro eskertu oskun eskaria, aitzak emote dutzelako bertokak ere mugitzen azteko. Egia esan, esan dut, ni 2005an izan eban lehenko Pako Etxeberriagaz, eta gero Arantzadiko kide ezberdinakaz komentatu izan du gaia, leku ezberdinetan topatu izan gara. Lako bat lankide izan dut baza horien, beste bat lekeitok irla garbitzen ibiltzen zen, eta horrek pistak emote hosti esan. Horrengo Arantzadirekiko harremana ez dut nik eroan udalak daroa, zuzenean. Baina bakit prozesua dela, behin hau eginda, esan behar dut udalak historiagile bat kontratatu daula, justo bertoko desagertua topatzeko, eta historiagile horrek prestatu dut txosten bat. Txostenean sartzen da hausia, epaiketako dokumentazioa lortu guna bindela ez asko, hortu bete ez da izango, eta txosten hori osatu indau, ez da 50 bat horri alde gaz, eta hori izango da, Arantzadik oneritzen mondotxo, hori izan daiten aurreko txostena, txosten preliminar edo ditzeutena. Orduan, hori atxo urten ez pasan ja urtengo da, jakara,
Jakako udaletxera eta Aragoiko gobernura hortako dekizan diru laguntzak eskatuz. Eta nolabait hori hasten da tramite ofiziala. Bilera ofiziala izan zen, baina ez da oinolako urratxeko horrein dator urratza. Baina zain zehio ez da udalena joango da hori, eta joa du nolako baiteko bide ofizial bat, ez? Orduan, urrengo urratza, litzateke bueno, Jakako hori bideratzea, Aragoiko gobernuz erantzune moten daban. Eta bestea izango litzateke Arantzadik egitea bai kronograma posible bat eta bai aurrekontu posible bat eta ja horri bidea emon. Desobiratzea, identifikazioak bilatu beharko dira, beste familiaen bila gabiltza beti bili gara, orain sprint bat egiten ari gara, hainbat elkarte eta hainbat herritan mugituz, ba, beste indar bat emongo txalako sei identifikatu horren familian bat agertzeak, ez? Eta hori izango litzake, behin hori egin data onartuta, ba, desobiratu, identifikatu, eta Arantzadik antzazan doan, bat ataratzekotan, danak atarako duguz, amalau bat hauzan, eta... Ez que bada paradoja bat hor, eta da Galdakoko hilerria familiari hartutako lurretan egin da hola. Orduan, nola baiteko justizia poetiko litzake nire ustez, bere lurra izan behar zen, udal hilerrira bueltatzea, eta albalitz bere izitako leku baten jartzea, ba, nola baita kasu berezia delako, oso berezia delako. Bai, urratxez urratxoaz, baina oso itxura polita duka eta bingoz, hainbeste urte eta gero bingoz, ba, gauza serio hartu dira eta bagoaz aurrera.